Uste dut oso garrantzitsua dela atzo eta gaur hemen Donostian ospatzen ari den konferentzia. Uste dut kanpotik etorri zaizkigun lagunak eren esperientziak transmititu egin dizkigutela eta oso importantea dela jakitea beste herri batzuetan nola ekin dioten bake prozesuei guk ere hortik ikasteko. Eta azken finean bakearen bidea ez da originala izaten. Toki guztietan antzerako aurrera pausuak ematen dira, eta lehenengo eskutik aukera paregabea hori guztia gure ganatzeko eta ikasteko. Sarri askotan halako prozesuetan eliteek esan dezagun hartzen dute parte eta erabakiak goian hartzen dira, baina nik uste dut oso importantea dela herrixeera jeistea eta herrietako gertuen dauden agintarien aholkuak entzutea eta dinamikak implantatzea. Azkenean alkateek egunerokotasunean herritarrekin lan egiten dute eta oso garrantzitsua da hemen abian jarri dugun bake eta normalkuntza politikorako bidea eta elkarbizitzako bide horretan alkateen ahotsa entzutea ere. Gu diputazio moduan nolabait alkateen alkate gaien neurrian egunerokotasunean ere alkateekin egiten dugu lan udalarriekin. Beraz, laguntza lana eman dugu eta diskurso politikoan ere aurrera pausu importanteak eman ditugu. Eta horretarako guk dakiguna da alkateek esaten dutena eta alkateek dakite herritan nola bizi den egun bizi dugun prozesua. Horregatik da informazio oso beroa, daukagu kalitate handikoa eta horrek lagundu dezake aurrera pausu importanteak ematen. Sarri askotan erabaki potoloak bakebidean eliteek hartzen dituzte, alderdiek, instituzio handiek, baina gero erabaki horiek implementatzeko, hau da, herrian implementatzeko herritarren lana behar da, eta orduan tokiko iniziatibak ekimenak egin behar dira, eta horretarako oso garrantzitsua dira alkateek eta zinegotziek. Sarri askotan ere erresagoa izaten delako elkarbizitza herrietan, herrixean, elite politikoetan baino. Orduan nik uste dut gustatu egin behar direla biak, aldardi eta instituzioek erabakiak hartu behar dituztela, baina herritarrekin lan egin behar dela hori, gerorako bide hori ez da izan bakarrik titular potolo bat baizik eta egunerokotasuneko bizimodu.